aurkitu nuen eskala da eta hori gurtzen zitetan gehiena. Tartan dena utzi nuen eta zintzen eskalatzen lagunekin, biz mendiko bizikleta zibiltzen, aizpitartean sartzen, espeleologia egiten, nolako gauzak. Osa, denetik? Eta, bai, pixka denetik. Gora, bera, lurrazpian, bai. Antxon Artza iruindarra kirolaria eta enpresaria da, baina batez ere, abentura zalea. Raies Lintxe eta kazetariak hitz egin du berarekin. Joan nintzen, 84an Himalaiara mendira eskalatzea, eta tifus bat harrapatu nuen, eta indarra besoetan harrapatzeko, piragua zibiltzen atzi nintzen, eta hemen txebertan montatu nintzen lagun batekin, men Uztama eta Arga ibaiak elkartzen diren lekuan, hor sartu nintzen dire lehenengo aldiz ibaian. Piragua zibiltzen zen jendea bakarri kompetizioa egiten zuen. Eta dugu hasi ginen, ba, Ibai berria jeisten, Pirineoa deskubritzen, hortaz pionerik izan du ginen. Eta ala ezagutu genituen, bai, Pirineoko ibai asko ezagutu gabe zeuden eta guk izan ginen lehenengoak jeisten. Eta horregatik ezagutu ziguten telebistako jendeak eta hor eurekin hasi ginen programak egiten. Hori zen Alfilo? Alfilo, bai, bai. Eta 88an edo egin genuen lehenengo programa. Hilabete baldan egiten genuen ordu erdi botatzeko, saio bat, bai, programa, ordu erdiko programa. Nik hori zen nahi, ba, 88tik 2000-etara. 2000-an istupo eusen nuen, eta orduan ja, utzi nuen, Alfilokoa. Amabost metrotik bere eroi saltu egin nuen, eta ongi erori beharrean, leuna, plano egin. Erori nintzen, eta orduan, karo, ura hortik gora, 10 metrotik gora da, ba, zementoa zala. Baina piraguarekin. Piraguarekin, bai, bai, bai. Eta orduan, bizkarrezurra, komprimitzen da eta apuntzen da. Horein dela urte pila, bizkarra apurtzea oso gauza desberdina zen. Ez zeuden alako inventorik, ez aulkiak, ez elektrikorik, ez zegoen ez zerrez. Eta hori asko aldatzen du eta asko laguntzen du gure bizitza aurrera jarraitzeko. Horein dela 45 edo 50 urte, jendea horian gelditzen zen eta bi hiru hilabetetan hiltzen zen. Izan du da problema oso handia, zeren katolikoak ez da dute erabiltzea zelula madrea, eta hortu izan du da guretzat izugarri kalte handia. Osa, egon du gira, Aznar iritsi zenean poderrera hemen, eta Bush estatu batuetan, gelditu zuten investigazioa zerora. Eta orduan hori izan duzen frenazo oso handia mundu guztian. Nik beti izan du niretzat, kirola ez da importantena. Importantena da taldea, lagunak, mendian egotea, lasaitasuna, natura. Eta jendeak oski ez du ulertzen, jendeak oski ulertzen futbola jolastu, baina jolasteko, bakarrik. Gehiena joaten dira kompetizioa egitea eta kompetizioa bukatzen denean futbola utzi dute. Esate baterako. Egiteagatik ez du inork egiten, eta nik hori, ba, nik gustorako hori egiteagatik, ez jolastu eta kitxo. Nahiko da. Eta beharrezkoak denetan, ilusorik ez da duzu, ez duzu ez egitekorik, ez bizitzan, ez lanean, ez kirolan.